Jose Antonio Agirrek euskal gizartean utzi zuen arrasto sakona ezagutu dugu, baita bere politikari ibilbidea ere, eta orain jakinen dugu bere familikoek nola oroitzen duten. Aitor, zuk etzenuen aitaita ezagutu, baina jakinen duzu ez, igual transmititu dizuten olakoa zen Jose Antonio Agirre. Bai, bueno, asko, familian azkenian asko hitz egin izan da beti, ez? Eta, bueno, pertsona oso optimista, euskaltzalea, eta erantzukizunak bere gain hartzen zituen pertsona. Debatezalea eta oso entzuten zekin pertsona batzan. Besteekiko errespetu sakon batzun, beti, ikuspuntu guztiengan, Eta ze bere balore nabarmenduko zinuen, batez be? Berez oso optimista zen, oso optimista. Beti saiatzen zen gauzak alde honetik ikusten, edo soluzio bat bilatzen, eta oso kristaua ere bai. Familiak zuen bere garaian Txokolates Agirre, gero bihurtu zena Txokolates Bilbainos. Bai. Hala ere, berak erabaki zuen hildo horretatik jo beharrean, zuzenbidea ikasi, eta gero politikara jo. Nondik ateratzen zitzaion politikarako grin hori? Nondik edan zuen hori? Nik uste dut oso gaztetatikan erantzukizun asko hartzen zituen pertsona bat zan, berak 14 urte zitula, beraite hil zan, eta beraz zan 8 nahi arrebetan nagusina zan beha. Orduan horrek oso gaztedanik egin zion responsabilidade asko hartzea. Bere garaian tokatu zitzaion enpresa kudeatzea eta modu berezi batean egin zuen, ez garai hartarako behintzat. Bai, bueno, kontzientzia sozial oso aurrerakoia garaierako batez ere, eta gaur egunerako ere bai, oso aurrerako zuen. Enpresan adibidez, langileren bat edo alargun gehatu ezkero edo laguntzen zitzaion, zegoen parte bat benefizioetatik langilean artean zabaltzen, banatzen zen, eta bai. Gaur egun ere aurrerakoia izango litzateken estatuto batzu zituen, bai. Eta familian beste norbaitek bere bidea jarraitu da, edo? Bai. Nire arreba Getxoko alkatesa da guain. Eta, bai, bueno, egia da guk txikitan dikan etxian beti politika asko bizi izan du dugula, eta asko hitz egin dela, eta oso presente onda beti. Zu bere biloba zara, horrek zerbaitetan markatu zaitu, inpronta bat eman dizu? Guretzako ore bat da, ez? Eta jende interesgarriak ezagutzeko aukera eman digu, ikuspuntu ezberdin asko ikusteko oportunidade eman digu. Kanpotik begiratzen zaituztete desberdina, begira Agirretar badator hortik edo? Ez dut uste, ez gain espezialak. Azkenian, beste guztiok bezala jandalo egiten dugu. Bai, hori seguro. Ez diferentziak ez.